Nola beteko ditugu garapen helburuak, ekonomia zirkular batena, jasangarritasia eta alturiko balorezaziotaseko gai izatea, Euskadiko udal guztietatik beharrezko soilai duen instalazioa geldiarazten bada. Nola lortuko dugu erripik, errepikatutako subiranotasun energetikoa, parke fotovoltaikoak eta eolikoak jartzearen kontrako jarrera baldin badugu? Izan ere, esaten ari danarago, aurkezten den zuzenketak oso gai zehatzak aipatzen ditu. Interes publiko bereziko proiektuak, hau da, zuzeneko eragina dutenak, ez bakarri gure hausoki deudalerri xan baizik eta Euskadi osoan eragiteen dutelako zuzenian. Eta zeharka, askoz ere, maila zabalago, zabalagoetan.